gaur elkartu gara hemen, eta atzo beste herrietan, gogoratzeko Ukrainian daramagu ja 4 urte gudan. Bueno, 4 urte eta beste 8 lehenago. Orduan, horrekin gogoratu nahi dugu guda hori, baina gogoratu nahi ditugu beste leku batzuetan, beste herrietan, badaude beste 50 guda. Orduan, egin duguna da kokatu munduko mapa batean, zeintzuk dira azken urte honetan herriak gudarekin. Eta jarri dugu baita ere zeintzuk dira 10 herriak armak gehiago saltzen dutenak. Ikusteko nola gehienetan armak egiten dira leku batean eta sufritzen dute beste leku desberdinetan. Salatzen dugu gudak eta salatzen dugu militarismoren industria eta baita ere gobernuen konplizitatea. Eta ez gaude ados ez OTANekin, ez Rusia eta ez Txinarekin. Pentsatzen dugu harremanak desberdinak izan behar dira eta defenditzen dugu beti hitz egitea guda baino arazoak saiatzeko konpontzen.